Martxoaren batetik apirilaren irura, laburbira, ikusentzunezko zirkuitoa. Ordu etardiko ikusentzunezko bilduma ederra, fikzioa, dokumentalak, animazioa, bideoklipak, euskaraz eta zure etxetik gertu, 27 herritan. Kantukak abizbatu zaitez, kantuka betean edo hemen, kantuka guztiok zaio gabe, Euskal Herrian kantuka be, kantukak abizbatu zaitez, kantuka betean edo hemen, kantuka guztiok zaio gabe, Euskal Herrian kantuka be. Gehiago jakin nahi?